egoera gatza, baina gero gainera, ba ez dakit, zenideen gango bengantzak ere, ematen du gainera ez zila amaitu hor. Ze gu, lehen jendeak, familia eukenean, puntuak abestakitzen. Agrariako puntuak. Agrariako puntua jasotzen zuten. Guk ez dugu ezer jaso. Amak eta ez zuten ezer jaso. Libro de familia erretiratuta eukinen falangean. Nik 18 urte indakoan karnetataraten joateko, maaz, nik udaletxera pasa da, da esan dutxien, zure libro de familia falangean dago. Aman negoa zuen zen, da falangien batu ginen libro de familia. Eta gero, agrariakoa ordaintzeko, ez dakit txorra bat ordaindu behar zen. Baina, klaro, berdinak egiten zuten antza denez, puntuak ordaindu eta seguridad soziala agraria eskobratu eta ordaindu. Eta nik esan dira bari, igual, joango gara reklamatzena gero ordaindu da ben. Kontrola segurutu y venganza seguruta.